Agur bero bat berriz ere Donostiatik. Orain gizonezkoen zailkatze estropadaren txanda da jaun Andreok. Emozio izan dugu emakumeen lehian eta orain gizonezkoen 123. banderaren bila aritzeko. 7 postu, 7 txartel Donostiarrarekin batera lehian aritzeko. Eta 24 arraun elkarte 7 postu hoien bila. Ibon Gaztañazpi. Postuak oso garesti daudela. Oso garesti ikusi besterik ez, orain emakumezkoetan zer gertatu den eta gizonezkoetan beste eta gainera hautagai gehiagorekin. Emakumeak poliki lehorreratzen, hor bilbotarrak, deustuarrak, bueno, azkenean denentzat ez dago tokia eta hauentzat ustekabekoa. Eta gizonezkoen irtera ordena ere errepasatu behar dugu, berehala izango ditugu eta hemen lanerako. Lehenengoz, B-multzokoak apalenak izango ditugu lanerako. Zarautz, Ibaika, Meira, Getaria, Mekos, Mutriku, Deustu, Zumaia, Pedreña, Lapurdi, Ares eta Lekitxarra. Gero 2 minutuko tartea eta jarraian bigarren multzokoak. Favoritoak gehienak hemen dira, baina beste guztiek ere 3 itsasmila dituzte haien maila lortzeko txartelaren bila. 13. tokian, bigarren multzoko lehenengoa, Kabo jarraian, San Juan, Bermeo Urdaibai, Zierbena, Hondarribia, Orio, Santurtzi, Kaiku, San Pedro, Astillero, Tiran eta Ondarroa. Eta ontziak, Ibon Gaztañazpi, lerrokatuta ditugu jadanik, epailen aginduaren zain. Eta lehenbiziko 12 honetatik, niri bereziki zaindu beharrekoak iruditzen zaizkit, Samerto Lameu, Galiziako ligako garailea, 3. aterako dena, ea Aresek zer erakusten duen, gutxien ikusi duguna, 11. lekuan izango dugu, eta gero, Osertzaldairen Lekitxarra ere zaindu beharrekoa. Iruditzen zait, Getaria eta zerbait Deusto urrutitxeago. Ibil daitezkela, urte osoan, udara osoan ikustutakoaren arabera, eta begira, bat, 2, 4, 6, hileran, erreska nola dauden, trenero guztiak. Lehen esan da bezala, hor, kontrako eguzki honekin ez da erraza jakitea. Nor den nor? Dirudienez deitu dituzte, hor da Zarauztarren enbata, Zarauztarrek ekingo diote lanari, denboraldi polita egin dute, Gari Urangaren agindutara, Hondarribin bere goi mailako ibilbideari errematea eman, eta Zarautzen orain prestatzaile eta arraunlari, eta begira, datua, berriz ere olatuak. Tarteka badatozela, azken 5 minututako batazbestekoa ia 2 metrokoa da, eta periodoare begira. 12 segundora igo da, Ibon. Horrek esan nahi du, ondoko itsasoa, olatu luze hori, handiagoa dela, hori askotan gertatzen da, haizearen gainberarekin. Eta lehen esan da bezala, joerak berdin mantentzen dira, gurutzatuta. Haizea iparreki aldetik, eta ondoko itsasoa ipar mendebaldetik. Igeldo aldetik alegin. Hori da. Baina gaur, kale bakarra izango da. Hori da. Erne! Argi Zarautz, Orentxe. Estatxa utzi patroiak eta azkarrasko Andoni Zaizar, Donostiarre jarritako laguntzailea, Donostiarraren B-ontziko mutilak begira. Eta hemen Zarauztarren ontzian, Garmendia patroi lanetan, zerrendan ala jarri dute. Jauna, Gaizka Garmendia, gaur hortxe, zera luzea, arraun luzea hartuta, irteran 38 palan, ligan 5. izan da, horren bata, oraindik ere hemen badian begira, badian askok erritmoa ez dute jeizen, hemen egiten dena da, minutu terdian edo, normalean baino txampako gorragoa jo, luzeago jo, eta gero bai 2 puntua inguruetan, arraunketa zabaldu. Beti gora dator, aurten Zarautz. Denboraldia aurrera joan ala, begira beste detaliak Gaizka makurtuta, horrek esan nahi du, horraizetxoa bada bilela. Azken datua 13koa zen. Bai, aizetxoa bada bilela. Lanean orain Ibaika, Ales Orenak prestatutako taldea, Madaren ontzia. Hauek emakumeen mailan sartu dira, posik izango dira errenteriarrak. Nolabait gogoratu emakumeetan 4 favoritoak, Ribeira, San Juan, Orio eta Arraun sartu direla. Teorikoki, hor 7 honenen artean kokatzen genuen Hondarribiak ez duela lortu, Hondarribia badakizue playoffean arituko dela, eta Euskoten Liga 4. izan dela, eta txartela lortu dutela, apal lanera etorrita, Kaiku,
Ibaikak eta Tolosaldeak, eta 8. postu madarikatua Deustuarrentzat izan da. Ea orain, gizonezkoak ere hemen zintzo denak lanean, Zarautz, Ibaika, ea ba. Palka txikiarekin Ibaika, orain arte guztiak pestainarekin ikusi ditugu, lehenbiziko palka orain txageri da. Eta irteeran, Meira, San Bertolameu arraun elkartea, Meirakoa. Herrian, aurreko asteburuan festak izan dituzte gainera, eta herriaren ertz bat arraunzale tristez josita, tiran jetxi delako. Eta beste puntan, San Bertolameu arraun elkartearen jarraitzaileak, Meira auzokoak, posposi Galiziako Liga irabazi zutelako. Asteburu berean, Ibon. Hori da, zer den. Eta hauek playoffean gora begira. Horren berri, hemen Euskal Herrian Gipuzkoaldean badugu, Pasaian gertatzen da hori. Eta, bueno, hemen Meirak, begira zenin txukun, aurten goiti bera, dominatu du, jaunda jabe izan da Galiziako Ligan, hor izan zuten arazo txiki bat, eta, bueno, puntu tartea ez da zabala, baina nagusi izan dira nabarmen, eta iruditzen zait gaur Meiraren aukerak pasatzen direla, hau, favoritoen multzo handik urrutien dagoen taldea da, hautagai posibleen artean. Sortea behar du. Sortea ekarri aldinbren bat, edo horrekoren bat. Gertatzen bada, eta berea egin, aukerak izan ditzak, 7. Mira, gainera esperientzia handiko prestatzailea du, Dani Perez, arraunlariak ere bai, badira 3 arraunlari, denetan beteranuen apazos, baina 55 urtetik gora, esperientzi luzeko gizonak ere bai, eta horrelako egun hauetan balio ederra du. Sasoitxu izatea bai, baina esperientzia horrelako egunetan oso puntu ederra izaten da. Oinarrizkoa da. Horre treneru barruan pare bat behintzat edo mutilen bat, kasu honetan, egutzea dakiena eta bar, hori izate baterako, bueno, getariari gara ikusten, hori faltatu behar bada, ezta? Horre ziklo aldaketa bat egon da, belaunaldi aldaketa bat, urte polita bai egin, baina horrelako talde gaur ez usteko emateko nik uste dut, ligan egun txar batek zigortu zuen, getariak demoraldi oso horra eginda, baina bueno, lanean Getaria ere bai, eta hurrengoa Mekosen badira, Bando Meiz, Mekos handi hartan arraunlari izandakoa, hortxe da, gaur ere, eta prestatzailea bestetik, Fran González Montenegro, Kantabrian aritutakoa, gero zeran ere bai, Urdaibain, demoraldia ez zuen bete, karguz kanpo utzi zuten. Txapelan ere bai. Txapelan ere bai gero, eta hemen da Fran González bera patroi lanetan. Usta pasiatzera etorri, Badaki urruti da bilela eta gaur solitekena dela ez hartzea, baina gaurtik ere zerbait eramango dut da zerbait ikasiko du. Galiziako Ligan 3. Bando Meiz hankekoak, zera komentatu dit, guretzat olatu gutxitxo edo, eta gehiago behartzutela, koparian eta... Osertzek esan diguna, baina begira, arraunean zeinen txukun. Korputzei errepatu, biskiek ematen dute guztiek. Bueno, hurrengoa Mutriku, maila apalagokoa, KEB Ligan 8. Mutrikuarrak, baina eskubidea dute, araudiak hori dio, eta aizu, nola utziko dute hemen lan egiteko posibilitate hori baztertuta mutilek. KEBikoa zara, bai, etorriko zara, zeure demorak egitera, hobetzera, erronkarekin eta aurrera, eta disfrutatu eta ikasi. Sari moduan, askok eta askok, arraunla goi mailako taldeen kontra ez dira hariko, baina ona etortzea Donostiara halako egun batean ondora begiratu eta orduan arraunlariak eta ikustea beti da gozagarri eta beraz Mutrikukea. Zarauztarren kronoa. Oraindik beste 5 minutu kanpora. Ikeragarri luze egiten da. Segi, hori da. Asko aldatzen du, Asko aldatzen du. Kontzeptu hori. Arraunaren kontzeptua, beti ere arraunlariak buruan izaten du. 5 minutu jo, eta ziaboga, gero beste ziaboga. Segi, ez dator, asko, baina itxurari gabe askotan, Bueno, hemen Deustuk beste pauso bat eman du gizonezkoen mailan Jon Elortegiren agindutara, Garma patroilanetan, eta Deustuarrak KE Ligan lehen multzoan 3. izan dira, Astillero, Lekitxarra eta Deusturen atzetik, eta Lekitxarraren atzetik, eta Getariaren aurretik pausu eder bat eman dute Bilbotarrek Ibon. Hori da, Jon Elortegiren 2. urtea, iaz bat eman zuten, aurten beste bat, eta nik uste dut, hemen, gaur edo bihar,
Eusko Label Ligarako hautagai bat eraikitzen ari direla. Gaur, ez usteko handia izango litzateke, sartzea baino, bere aukeratxoak izan ditzake. Arraunean oso dotore. Bueno, Xabier Andueza, Aquarium gaine horretatik, zer diozu, Xabier? Zure referentziekin? Lehenengo erreferentziak baditugu, ez dakit zustekoa den, baina dagoeneko 5 untzi pasadirenean, zarautzena da denborarik onena, segundu bakar batera Getaria bigarren, 3 San Bertolameu, 4 Mekos eta 7 Ibaika. Orantxe iristen ari da Mutriku, eta orantxe pasako da gure paretik, Mutrikoko guztia, 9 segundura pasada. Beraz, zarautzek eta Getariak ia denbora bera egin dute onenak orain arte. Galiziarren aurretik. Bueno, eta pantailan beste historiko bat, Telmo deun, zer esango dugu, Zumaiarri buruz, ziklo berri bat, baina hemen, bandera 2 aldiz irabazitakoa da, Zumaia eta errespetu guztia gorria, Ibon. Orain Zulaikaren agindutara, bera da prestatzaile. 1984an, 87an, irabazi zuen Telmo deunak, Xabi Zulaikaren lehenbiziko urtea, eta azkeneko bi estropada onak beste maila bat erakutsi dute, eta gaur zer erakusten duen. Eta niretzat, zarautzek denborarik onena egin izana, uarte parean, ez da ez ustekoa, lehen ere aipatu dugu, iruditzen zait, beti gora etorri dela, denboraldiak aurrera egin da. Bueno, Pedreñaren lana historiko hau ere, Pedreñera ontzia, orain Angel Gómez prestatzaile. Treneri horiarekin. Patroi lanetan Bikuña. Angel Gómez babor espaldan, hau Portugaleten aritutako gizona. Portugaletek kategoria galdu zuen arte, eta plentziako estropadan esan genuena. Basile Matel, Lionel Sorin, Carlos García, Miguel Lado, Labrada, eta alegia, Pedreñako historikoa. Bueno, 9. minutura bagoaz, hor dira zarauztarrak, olatua, txanda hasi aurretik 2 metroaren bueltan, eta orain bat dira. Aurrekalaria. Maniobra horretan zeinen garbi ikusi dugun, horrek esan nahi du, olatua zeratik sartzen dela, pasai aldetik bezala sartuko zaiela, eta beti maniobra hori komeni da egitea, ziaboga hartu horretik. Zarautz oso azkar zijoan, Bueno, Lapurdiko mutilak ere lanean, Xubero ontzian, zer esango dugu, lan zoragarria egiten ari dela Guillermo Somoano, igoera lortu zuten, K2tik K1-era, eta K1-ean 7. postuan izan dira, nolabait liga bizatitan banatuta, 6. Pedreña zarautzen atzetik, eta gero, apalagoen beste multzo hortan, Lapurdik 7. tokia, igo berria izanik, pausuz pausu, baina pausu egokiak ematen, Ibon. Zalantzarik gabe, aurten igo da, igo behar den bezala, kolpea emanaz, eta hor nobedadea, palka eta tapak iapia ikusi ditugula. Eta gaur, Zarautz oso azkarri ikusten dut, gaur kanpora olatu hartzeko moduko giroa dagoela iruditzen zen. Ondoko itxaso desentekoa bada, treniru hori oso azkartoala dirudi. 10 minutu. Eta oraindik balizaren bila. Ta segi Brancas lanean. Eta Ares ere hor da. Ares, playoffari begira, hurbiletik jarraitu behar da, ontzi hau, test ederra da haientzat. Agustin Fernández prestatzaileak argi esan du hori. Galiziako ligan 2. San Bertolameu txapeldu 159 punturekin, Ares 2. 156rekin. Beraz, demoraldi ona eta sendoa. Ordoa Zarautz. 10 minutu terditik gora, denbora asko, baina lehen ere aipatu dugu. 10:25. Ura gora da torrela, eta korronte guzti horrek, kanporako luzean, nolabait eragotzi egiten du treniruaren martxa. Eta zer den itxasoa, Azken 5 minututan, metro bat eta laurde. Hori da. Askotan hemen sortea diogunean, itxasoaldia horixe izaten. Hori da. Itxasoaldia eta askotan, zer gertatu zaizu? Zer, itxasoaldia sartu. Orain sartzen baldin bada, esate baterako Zarautzek beste kontra izango dituzten. 5-6 olatu horiek alde izango dituzke. Aldo izango lituzke. Eta halako egunetan, zaleak eta guk geuk hori jakitea ezinezkoa da nori eta ze momentutan tokatu zaion olatua. Eskuin aldean, ontziak, ez dugu esango zambuluka modu nabarmenean, baina ur nasiagoetan bai. Bai. Horre, ura irakiten bezala, ondiegia ez, baina ura irakiten bezala,
ondoko itxasoak, korronte handiak, bueno, eta Lekitxarra ere lanean, Lekitxarra itxaropenez beteta playoffari begira hortxe dira, baina oso demoraldi ona egin dute, oso itxas gizonak dira, eta oso kuadrilla polita dute, eta patroia ere gero poparian lan egiteko egokia, Goikotxea jauna. Bai, eta hor, palka ikeragarri celebre ikusten diet. Pestaina berde bat egin edo, gerrarako bezala prestatuta. Bueno, orain 2 minutuko tartea, irterei dagokienez. Begira, Ibaika, Zarautzek 10:35 markatu du, Ibaikari 11:06 hartu diote, baina azkar egin ere ustez, baina hor dago legea, krono horretan, beraz, 11:06 apuntatuko dugu. Meirak ere, Samerto Lameuk, laister behar du, Bai. Eta gero Ibon, Amultzokoak, Kabo, San Juan, Berme Urdaibai, Zierbena, Hondarribia, Orio, Santurtzi, Kaiku, San Pedro Astillero, Tiran eta Ondarroa. Begira Samerto Lameu, 10:22, Zarautzen denbora 3 segundutan hobetu dute. Galiziako ligako txapeldunek. 10:22. Begira, hor bada, olatu motza, baina, bueno, lantzagiroa ez dugu esango, baina jotzeko moduko olatua, zalantzari gabe. Eta Kabo Astear, Erne, eskerreko pantailan Kabo, bai! Beni Silbaren taldea. Hondarribian bandera irabazi zuen, kuadrilla bera. Hori da, ez genuen dudarik, Ibon. Bai. Berak esan zigun, nik apustu egin nuen, eta, bueno, 14ko algarri, eta arekin. Patroia izango da ezberdina. Hori da, Oskar Hermo, hori da. Zera garrantzitsua da hori, zehaztapen garrantzitsua. Bueno, Samerto Lameu, 10:22 eta bada Getaria. Arki Getariaren denbora. Eta Xabier Andueza, berehala, erreferentzi gehiago emateko moduan. Pasatxo igual, Ibon? Bai. 10:21. Nik uste dut, behar bezala gurutzatu gabe. Bai, baina hala ere, orain arteko denborarik onena da Getariarrena. Aurrera, Xabier! Parean ez da gaizki etortzen. Bai, lehenengo multzoko 12 untziak pasa dira hemen Uarte paretik, eta Zarautzen denbora hobetu duen bakarra segundu bakar batean, baina hobetu egin du Lekitxarra izan da, azkena lehenengo multzonetan. Hor da badatua, Erne Lekitxarrekin, eta irteran orain San Juan. Helburu ezberdinekin, batetik, San Juan gara, hemen gaude Kontxan, gu ontzi haundi bagara, eta goazen lanera, eta 10 garaipen eder. Herrira eramandakoak, hemen Donostian irabazitako banderak, mutilen artean historian eta bar. Bueno, hori hor dago, bestetik, oina lurrean jarrita esan. Sufritu egin dugu, playoffera goaz, test bat egin behar dugu eta aurkariak zaindu, Ibon. Zalantzari gabe, eta niretzat garrantzitsuna, San Juan da, hau Kontxa da, eta hemen beti itxura bat eman behar du, eta San Juanek iruditzen zait, gaur gainera presiori gabe, pasa duten udara gogorra eta gero, ea zer erakusten duen. Nekosen denbora 10:40. Urrutitxo. Bai, Galiziako 3. dira, baina begira. Hemengo KAE ligako 4. Getariak eta 5. Zarautzek, hortxe, astindu dituztela, Ibon. Bai, guztia jarraitzen ere ez arrazak gaur, Bueno, Berme Urdaibai. Hau zaindu behar dugu, Ibon. Bai. Joseba Fernandezen taldea, eta orain txandan, Berme Urdaibai, Zierbena, Hondarribia, Orio, gero Santurtzi. Begira ze sorta, Hautagai sorta erra. Elkarren segidan. Bai, gero Kaiku, San Pedro, Astillero, Tiran eta Ondorra. Oiek, nolabait, azken txartelaren bila, ez? Urdaibairen inguruan, Motxian, Bitz, gaur Lur Uribarren, patroilanetan, eta Beñat Izagirre eta Christopher González lehorrean geratu dira. Palka txikiarekin ez, pestainarekin ikusten da. Pestainarekin, bai. Bueno, itzaskatu Xabier Andueza, bai. Bai, pronostikoak betetzen, Kabo pasada Uarte paretik eta 4 segundu hobetu du Zarautzen denbora. 3 segundu hobetu du Lekitxarren denbora, hobeto esan da Lekitxarrak egin baitu lehenengo multzoko denborarik onena, beraz. Lehenengo irtera puntu honetan, lehenengo txampa honetan, hobeto Kabo eta orantxe San Juan pasada, San Juan ere 2 segundu Lekitxarra baino hobeto. Ara, begira, datu polita hori. Ondo ateratzen da, San Juan. Ondo irtetzen da. Irtera honak egiten ditu. Bueno, Zierbena ere bai, beste hautagai zendoa. Gero Hondarribi eta Orio, jarraian Santurtzi. Oilarren garaia da, Ibon. Hori da. Asmatuko aldute guztiek.
Asmatuta ere, laurek aurrena ez dute egingo, asmatuta ere. Eta Zierbanaren inguruan esan, gaur kupoen baldintzari gabe, Espainiako txapelketa irabazi zuen taldearekin, aldaketa bakarra Sergio Albo, geratu da lehorrean, eta Raul Gartzia gaur, estrenekoz aurrekalari. Deusturen denbora, 10:41, Getariak baino, 10 gehiago, 10 gehiago. Irteran prest, Hondarribiarrak, Orbañanosek prestatutako taldea, Euskolabel Ligan, bigarren, 11 garaipen handi hemen, Kontxan, Hondarribia lanean, Amunarritzen agindutara. Pixka bat, Mikelek guztiok titulartzat edo jotzen genuena, ateratu du, Aleix Uda berrekuperatu eta gero, eta errezago izango da ordezkoak, esatea, tosta gainean doa zelen baino gaur lehorrean, Meltxor Amunarriz, Endika López, Jon Lizarralde, Xabi Velasco, Gorka Egiazu eta Iker Delalinde. Eta eskuineko lehioan, Zumaiarrak, bueno, Getariak 10:31 egin du, 10 segunduren bueltan. 10 segundu gehiago. 10:39 gelditu dute kronoa, adibidez Mekosek 10:40 egin du, eta begira, Zumaia K ligan 9. eta Mekos Galiziako ligan 3. Erne Oriorekin. Badoa Zoriotarrak. Pestainarekin, Egungo txapeldunak, joan zen urtean itxaso sakarrarekin hor bigarren jardunaldian erakustaldia eman eta gero. Orio eta zenbakia historikoa 32. Bai jauna, eta aurten 33. bila, hor pestaina eta tapakiarekin ikusten dugu, eta pare bat ohar, gaurko kuadrilaren inguruan, Imanol Garmendia, estriborranketik, lehorrean geratu dira, Indo, Iban Martinez, Ondarrutarra, Arratola ere bai, eta Mikel Azkarate. Aldai ere, estropada asko indakoa. Aldai ere bai, Odei Arrizabalaga 3. tostan, Elortza 5. tosta mugitu du eta Altxerri barruan. Begira Pedreña, 10:39, Zumaiaren denboran, baina Ziaboga benetan kaskarra. Bueno, eta irteran orain urrengoa, Santurtzi. Iker Zabalak ekarri du Santurtzi hemen, lehiatzera. Asko kostata, baina hortxe dira, Zurinaga patroilanetan, horta sotera, oso kuadrilla indartuarekin denboraldi honi begira, eta ligan, Euskolabel ligan, 5. Kaboren aurretik eta Orioren atzetik. Maila bikaina eman da, konfiantzaz gainezka, Iker Zabalak izan dugu, bai, barruan behar dugu eta barruan izango gara, kuadrilaren inguruan, zalantza bakarra geneukan, Baborranketik Peña eta Astelarra edo Ierai Kaion, gaztea joango gote zen, eta azkenean gaur apustu Zabalak Peñat Astelarraren alde egin du. Eta kuadrilla oso indartsu. Esperientziaren alde, jo. Hori da, bai jauna. Bueno, Zarauztarrak 9:46 kronoarekin, poliki. Amaieraren bila, eta Lapurdiren denbora 10:53. Urruti, Lapurtarrak. Irteeran Kaiku, baina hor zainduko duguna, helmugan Zarautz izango. Kaiku azpikaldetik, eta goian hor gurutzatuko den ontzia, berehala, enbata izango da. Horra, Kaikuren inguruan gaur nobedadea, Aitor Artetxe, 3. tosta Baborrean doa, Angel Mari Rodríguez, 5. tostan, eta, bueno, Kaikuk aurten estropada onak egin ditu, eta nire ustez, aukerak baditu saltzen. Arezek 10:35. Lekitxarra bakarri falta da, Ziaboga egiteko lehen multzoko ontzien artean. Eta helmugan Zarautz, azken txampan, Laupala. bai, 21-etik oso hurbil ibiliko dira, Zarautz, 20:45. Honek esan nahi du, gaur Eoliarrek 20 minututik behera, asko ez direla jetxiko, Estropada azkarregi ez du ikusiko gaur. Eta Kaiku lanean, San Pedro ere bai, 3 falta dira, Astillero, Tiran eta Ondarroa. Hemen San Pedro eta Malaukoan pixka bat hor da izuntza, begira. Medianketik eta erostegi, bai. Denborarik onena. Eta palkarekin nago harrituta, Bai, 10:28
23, ni harrituta nago, non sakatu duten kronoa ikusita. Baina, bueno, 10 eta 23, Ibon. Ba oso azkar. Lan erditarako koska dago, Hor zuzendu beharko genuken uste pare bat segundoan denbora. Eta poparian ondo dabilen kuadrilla da. Bai. Getariari 8 alegia. Funtsezkoa da orain, bigarren luzeari ondo ekitea. Konfidantza hartzeko eta treneruak abiadura ardezan. Astillero irtengo da. Astillero, bai. Eta helmuako balitzaren bila, San Bertolameu. Galiziako ligako txapelduna. Eta balitzetara hurbiltzen Kabo. Hau polita izango da. Kabo eta Lekitxarraren arteko tarte hori, Ibon. Eta pantalla berean, 3 leio zaintzea ere ez da erraza, Ez, bi begi izatea gauza ederra da, baina besteren bat ere hartuko genuke, Gure realizazioko lankideak ere hor ditugu. Danak begila galtzen. Bueno, 20 eta 22, Meiraren denbora, honek esan nahi du, Meira poparian ziztu bizian etorri dela, Meirak poparian, behitu, oso azkar etorri. Bai, Zarautz baino, 3 segundu bizkorragoa izan da han, eta orain, 23, zenbat? 23. Bai, 23. 19 segundu azkarrago etorri da, Meira. Bueno, Ibaika, 21 eta 48. Da honek esan nahi du, pasa egin duela, hor Kabo, krono ona, Argi erreferentzia, jakiteko nola diren Lekitxarra, Getaria eta Barre. Kabo 10 eta 13. Baina nire ustez ere, lehenago geratzen ari dira, ia pare bat segunduan. Eta ziaboga, Ibon? Bai, oso zabal. 10 eta 13. Hau da, lehen multzoko ontzien artean Lekitxarra izan da azkarrena, 10 eta 23koarekin, eta ia 10 segundotan hobetu du hori Kabok. Noski, Kabo Euskola Beligan 6garrena da, ez da edono. Ibaikak 21 eta 49, Getaria eta guztiz, Getaria 20 eta 49. 20 eta 49 Getaria, San Bertolameuren atzetik eta Zarautzen aurretik. Ez du nahikoa izango, zaitik ditzen. Ez. Ondarrutarrak ere bai, tiran irten da lehen eta orain ondarrutarrak. Hau da, erregulartasunean Euskolabel ligan 8. postuan direnak Donostiarraren atzetik. Eta zenbaki zalentzat datua zelkapen horretan ondarroak 17 estropadaren ostean 88 puntu eta San Pedrok 9. 69. Ea gero ikusten dugun koska hau ere bai. Begira San Juan. Ja, orain bai, orain hori geratu dute. Eta 29. Bueno, San Bertolameu baino 3 segundu bizkorrago. Datutxo bada. Etorri eginda ordea, Getariari ere, kiragarrizko egurra eman dio. Etorri da. Bueno, Urdaibai. Orain datoz, Urdaibai, Zierbena, Hondarribia, Orio eta Santurtzi bat abestearen atzetik. Gero atzean geratuko dira Kaiku, San Pedro, Astillero, Tiran eta Ondarroa. Mekoseko 20 eta 48. Ogrobeko entzat. Orain dikez, beste pixkat. Urdaibaik. Orain. Bai, baina kronoan agertutakoa 10-0-7. Orain arteko honena, Kabok 10 eta 13koa egin du. 6 segundo alegia Urdaibaik, Kabori ziabogan. Erlojupekoan eta erlojupekoan beti diferentziak murritzagoak izaten dira. Hori ere, iruditzen zait, kontuan hartu behar dugula. 10-0-7 Urdaibairen denbora. Ea ba. Zierbena izango da hurrengoa. Begira hortetalia, nondi datorren Hondarribia eta nondik Orio. Lehen Joseba Fernandezek izan digu patrontza. Hor biak ez duaz leku beretik. Erabaki ezberdinak. Bai. Eta badakite. Patroi eta entenatzaileen aldetik. Begira Zierbena. Mila, oso azkar. Ondo, luze hona egin dute, Pronostikoa betez. Honena markatuko du. Orain arteko honena, 10-0-4. 10-0-4. Bi favoritoak momentuz kumplitzen. Lan erditan. Bueno. Kabo ere favoritotzat jarriko nuke nire. Bai, Kabo ez hartzea uste gabeko haundixamarra litzateke.
Pentsa, azken estropadan hirugarrenak izan dira. Hirugarren eta baldintzaldetik onenak ez zituzten izan, nire ustez. Helmuga bidean Hondarribiarrak balizara hurbiltzen ari diren bitartean, Mutriku, Deustu ere bai, gero Zumaia. Eta luzea oso mantzoak guztiak, hor korrientea bada. Trenero hauek eskotan 9 minutu terditik behera ere joaten dira kanpora. Horrek esan nahi du hor badela mugimendua eta baderla saltza. Hor da Hondarribi, Zierbenak 10-0 atzetik. Urdei behirien demoran. Deustuk 21-0 bien bitartean Helmugan eta 10-0-6 Hondarribiak lan erditak. Bermeotarrek baino segundutxo bat gutxiago. Zierbenarena da referentzia 10-0. Berme Urdaibeik 10-0-6 lan erditan. Kabok 10-13, Lekitxarrak 10-23, San Juanek 10-29, Getariak 10-31, Samertolameuk 10-32, hoiek 7 honenak. Gero, Zarautz, Ares, Pedreña, Zumaia, Mekos, Deustu, Lapurdi, Mutriku, Ibaika. Hor kokatuta dago, Lekitxarra 10-23rekin, laugarren, San Juan 10-29, Getari 10-31, Samertolameu 10-32. Begira Orio? Orio. Oso krono ona markatuko du. Hor dira, gainean, honena izango da. 9-56 Orio. Nola, Juan? 10-tik bera, jetxi den bakarra, orain artea. Eta tartearekin, Oriok Zierbenari lehen luzean 7, Hondarribiri 9, Bermeori 10, Kabori 16. Hori erlojupeko batean, ikeragarria iruditzen zaiten. Izugarrizko tartea da, Lehen ere, hemen katamaranak ematen duen plano honekin, eta plano arriskutsua da, balorazioak egiteko, ikusten zen, pixka bat, kanporaxeago bezala, Otez etorren, Otezi Juan hobeto esan da, Gorkaran berri. Norabide ezberdinak katamaranak eman diguna, balizatik baiara begiratuta, antzematen zen da, hemen ere. Begira eman, Santurtzi, atzetik datorna no datorren, pixka bat estribo horrerago. Ondoren datorrena, Kaiku. Gero San Pedro. Eta ondorengoa berriz, tiran, eta ondarroan ondi datozen barrutik. Zeinen garbi ikusten den patrontzak, eta bidegaltzeak horro treneru, bakoitza bide ezberdinetatik. Bueno, Helmugan orain Pedreña, Zumaiak 21 eta 13, hauek 20 eta 57. Eta Santurtzi, 10-tik gora, eta 10 eta 10-tik gora, Kabok 10 eta 13, 10 eta 14. Lekitxarraren aurretik bai, baina Kaboren atzetik, 10 eta 14 Santurtzi. Lan erditan. Koska dago, Koska, 9 segundutakoa. Hori da nire ustez erreferentzia zaindu berreko. Bueno, 6 favorituak, koska hori markatu dutela. Hori da, bai, markatu dute. Orain, hautagaiak badatoz, azken 7. posturako hautagai batzuk, bi mitartean Lapurtarrak ere, ari dira, poliki hurbiltzen. Hori horrena da, denborarik onena, 9 eta 56 lan erditan. Zierbenak 10-0, Hondarribia 3 10-06, Bermeo Urdaibaik 10-07, Kabok 10 eta 13, 6. Santurtzi 10 eta 14, ea ba. Lekitxarra oso azkar joan da, Lekitxarrak 10 eta 23koa markatu du, eta hortik behera joango da Kaiku. Azpitik esan nahi dute, ala iruditzen zait. Hasi dira, azpitik geldituko ote duten, bai, 10 eta 20. Ziaboga, nahiko azkar giratu dio, eta orain, Carlos Rodríguez begira, segitu nola arrankatu duen, bagorrankekoak. Lapurdi Helmugan, 21 eta 30. Bueno, lehen multzotik, Ares eta Lekitxarra falta zaizkigu Helmugan, momentuz, Samertolameu da, denborarik onena markatu duena, 10 eta 32, eta begira Ares, 21 doa. Aresek, ez du asmatu, 20 eta 56, Aresek. Argi hurrengo minutuan, San Pedro, Zarautzen atzetik, eta Pedreñaren aurretik. Ea San Pedro. Azkar, oso azkar ere. Oso ona, Bai. Luze ona San Pedro, poparian asmatzen badute, Erne. Oso ona. Eta Kaikuri eta Lekitxarrari, tarte polita. 10 eta 13, Kaboren denbora. Horain beste estropada hasiko da, Kaboren
denbora, 10:13 San Pedro. Santurtzik 10:14. Kaiku gero 10:20. Eta helmugan Lekitzarrak 20:27. Meirak baino 5 gehiago. San Bertolomeuk 20:32. Lekitzarrak 20:27. Horrek esan nahi du, San Bertolomeu, Lekitzarra baino 17 segundo azkarrago etorri dela. Ikaragarri etorri da. Lehen ere ikusi dugu bere txandakin. Ikaragarri. Bueno, helmugan urrengoa, favoritoen multzokoa, multzokoa izango da Kabo. Eta Astillero balizara hurbiltzen. Astillero Tiran eta Ondorro falta dira, lan erdiak egiteko. Hau ez da Bilbao apartean. 10:18 Astillero, begira, Santurtzik 10:14, eta gero Kaikuk 10:20. Astillero 10:18, bueno, poparian asmatzen badu, izan dezake aukera, Ibon. Hau esatea erresa da, momentu honetan, zazpigarren tokian Santurtzi da. Begira, meira non zegoen, Santurtzik 10:14, lan erditan, 4 segundu gehiago Astillerok. Ta haizu, Astillero KE ligako lehenengoa da, eta Santurtzi goren mailako ligako 5garrena, Ea Kabo. Kabo da Cruz helmugan, eskerreko lehioan, begira denbora, Ez dute utxik egin hauek. Hemen gaude! Bai. Kaboko gorria gara, 20:04, to! San Juan aurretik eta gero Urdaibai, Erne, hankanpoan Tiran eta Ondarroa falta zaizkigu, erreferentzia horiek zainduko ditugu, aurrera Xabirandueza. Bai, hemen Uarte parean ja azken badian sartuta San Juan Urruti xamar, Kabok egin du denborarik onena eta oraintxe pasada Urdaibai, eta Urdaibaik 8 segundu hobetu du Kaboren denbora. Beraz, denborarik onena Bermeok egin du momentu, San Juan Urruti xamar. Bueno, hortxe dituzu orain, dana, konparaketak egiteko. Zierbena, Orio, Hondarribia, ea ba. Orioren denbora, lan erditan 9:56, Tiranek 10:28, Tiran zelkapenean 11. postura joango litzateke, Lekitzarraren atzetik, eta San Juanen aurretik. Urte osoa, ona etorri eta hauek ere parean. Ea Ondarroa. Eta Bermeotarrak. 10:13 San Pedrok. Hurbiltzen. 10:15. Ondarrutarrentzat, Antiguako 10rentzat hartu duten denbora, 10:15 Santurtzi baino bat gehiago, Astillerok baino 3 gutxiago. Kaiku gero Urrutixiago 10:20rekin, Lekitzarra 10:23rekin. Honek esan nahi du, bueno, den multzoko ontzi bat onenekin sartzeko posibilitateak une honetan oso txikiak direla, Ibon, txikiak. Badaude, baina txikiak. San Juan, 20:46. Helmugan, San Juan, 20:46. Getaria baino, 2 bizkorrago, baina Lekitzarraren atzetik. Eta Bermeo, 19:56. Kumplitu du Bermeok, hemen Zierbena. Bermeotarrena baino denbora hobea zuen, kanpoko ziabogan. Bermeok baino, 3 segundu bizkorrago, Hondarribi baino 2 bizkorrago Zierbena. Lehen luzean, kronoak txikitu dituena, Orio izan da, Jaun Andreok. 9:56, Salsamendiren mutilek lan erditan eginikoa. Hemen dator Zierbena. Nik uste dut dagoeneko erreferentziak izango dituztela. Eta hau iganderako ere, ez da entrenamentu txarra izaten, Horrein jo, 2 eguneko atxedena ere bada. Gaina inda ezberdina, Ibon. Bai, ez dauka, zer ikusirik. Lau hor, ni aurrera, beste atzera, olatua ez, kalea, aizea, eta denak. Hau erlojupeko lana da. Bueno, Bermeoren atzetik Zierbena. Hori garbi dago. Eta 20 minututik gora, 20:00, 27. 20:00. Apuntatuko dugu, Kabok 20:04, helmugan 20:04 egin du. Eta Zierbena eta Kaboren artean 9 segundu Zierbenaren alde lan erditan, eta bukaeran 4 bakarrik. Kabo etorri dela alegia, Argi dago zein etorri den, Galiziarrak. Eta Bermeo 19:56.
ikusita, laugarrengoa, San Bertolameu, 20 eta 32rekin dagoela, eta Lekitxarra 20 eta 38rekin, koska handia dago. Erne, Hondarribia datorreta. Xabierrek dature ematen digun, Hondarribi eta hori buruz. Horiok denborarik onena Uarte parean, 2 segundora Urdaibai eta oso gertu Hondarribia, Zierbena eta Kaboren denborak. Bueno. Hondarribia hemen da. Kaboren aurretik. 20-0-2 Zierbenaren atzetik eta Kaboren aurretik. Eta hau ikusita, Bermeo Poparian etorri da, Ibon. Bai. Bermeo Poparian etorri eginda. Brankas Orio asko ibili da, oso ondo joan da, ea orain. Oriok Bermeorekiko lan erditan 10 segundoko aldea zuen. Eta bentxe, bapala. Bai. 19 eta 56, Bermeo Urdaibairen denbora. Bueno, txartela badutela garbi dago, eta hortik aurrerakoa, guretzat, komentatzeko, hau beste, baina favorito hauek, lau handi hauek ez dute kale egin, Eta erritmoa ez dire itxurari gabe, altxatzen ari, Horein jo beharko balu, beste pare bapala bego joko luke iruditzen zen. Segundu bat edo bi atzetik, bat, igual ez, bat eskas, 19 eta 57. 10 segundu borobilduta, bizkorrago, ia 11 bizkorrago, etorri da Urdaibai, Orio baino. Orio joan oso ondo, etorri, Oriok, estropada, ona, segurua, 19 eta 56 Bermeo Urdaibaik, Oriok 19 eta 57. Zierbenak 20-0-0 irugarren, laugarren Hondarribia 20-0-2, bosgarren Kabo 20-0-4. Alegia, Kabok kuadrilla batera duenean, eman dituen susto edo beste baten ikuspegitik erakustaldi horiek, ez direla kasualitate bat izan. Kabo lideraren gandik bosgarrena da, baina 8 segundura. Eta hurrengoa, ikusiko dugu, San Bertolameu momentu honetan, 36 da. Ea Santurtzi, Santurtzi! Oso garrantzitsua da. Santurtzi Uarte parean 3 segundo, Kabo baino okerrago, eta kanpoan geratuko dena Kaiku da, Oso urruti pasada. Bueno, hor dago badatua. Santurtzi 20 gora, Kabok 20-0-4 egin du, eta ongi etorri da Santurtzi. Hor kokatuko da orain 6. sotera. Ongi etorri denez. 20-9 Santurtzirentzat. 20-9. Honek esan nahi du, Lekitxarra, San Juan, Getaria, Zarautz, Ares, Pedreña, Mekos, Deusto, Zumaia, Lapurdi, Mutriku eta Ibaika aukerari gabe daudela. Orain hobetu behar dena da San Bertolameuren denbora, 20 eta 32koa. Begira San Pedro, dagoeneko, 38 palan. Bai, Xavier. Bai, Uarte parean, datua da, San Pedro orantxe pasada eta segundu bat Kabo baino, segundu bat okerrago. Beraz hor, leia estua badian barruan. Segundu bateko, bakar bateko tartea dago Kabo eta San Pedro tarraren artean. Horrek esan nahi du San Pedro estropada oso ona egiten ari dela. Bai, ala dirudi, Izango, ote da ba, aurtena albistea, San Pedro barruan dela, Ibon, eta ez kanpoan. Ez dakipa, albistea hori izan da, beti 8. Langa San Pedroren aurretik, Langa San Pedroren aurretik. Horainik orkerra, San Pedro Santurtzi eta Hondarroaren artean ikusten dut. Kaiku ez da sartuko? Ez, urrutitxo da, Urrutitxo da, hobetuko du San Bertolameurena, baina ez dute asmatu. Kortaren mutilek, 20 eta 27. Beraz, San Bertolameu ere aukerari gabe, eta honek esan nahi du, multzoko bakar bat ere, ez dela izango aukeratuen artean hemen, Donostiako banderaren bila. Hori da. Astillero ere, kanpoko ziabogan, hortxe zen, Kaboren handi 5 segundora. Ea, nola etorri den, Hori amultzoan dago, Beligan, oso urruti dio, Xabierrek, handu ezak. Bai, sartu da badian eta ia Kaikuren denboran sartu da. Argi San Pedro. Kanpoan geratuko da Astillero. San Pedro oso ondo. Santurtziren aurretik. 20-06, Santurtziren aurretik. Santurtziren aurretik San Pedrok. Izugarrizko arretarekin prestatu dute aurtengoa eta 20-06 Jaun Andreok San Pedroren denbora.
Astillero, Tiran eta Ondarroa falta dira. Ez du behar dute kontu. Eta ez du Santurtzi biliko daba. 20-05, 86 eman diote San Pedrori. Eunenekoak zainduko ditugu ba espadan. Astillero ea nola etorri den, Antxe zen, kanpoko balizan etzen apartean da patroia badu. Tiran ere ez da sartuko. Tiran oso urruti eta Ondarroa. Ondarroa izan daiteke 7. postua lortu dezakena, ikusiko dugu. Urruti da, Astillero ez. Santurtziren 20-09 hori ez dute hobetuko. Tiran eta Ondarroa, banik uste Santurtzi eta Ondarroaren artean egon daitekela hemen. Nik ere bai. Gakoa Ibon, bai, 7. txartelerako. Lehen ikusi dugunean Ondarroa, arraunketa oraindik sarritu gabe zetorren, baina dagoeneko pentsatzen dut, badia barruan da, Ondarroa badia barruan da dagoen. Astillero, Kantabriako honen azken txampan, bai, 20-26 Astillero, helmugan. Xavier, esan? Ikusiko dugu zarri egiten duten ondarrutarrek azken txampan, baina seguraski Santurtzi izango da. Hemen uarte parean 7 segundu hobeto Santurtzi Ondarroa baino. Hor badatua, Soteraren alde itxuraz baiako lan hori, baina bukatu egin behar da, Beste urte batzutan banderak joan dira hemen. Bai. Bandera galtzen denean, zelkatze postua ez aldaba galduko. Hor ezin da fedea galdu. Santurtziarrak orantxe, hor larri, ikusi denbora Tiranena. Tiranez, oraindik asko falta du. Asko falta du Tiranek. Tiranek, ez esango deu. Astillero 20-26, hori ez du hobetuko Tiranek, ez zait iruditzen. Santurtziko 20-09 egin du. Langa, hortxe ikusten duzue garbi. Santurtziko 20-09, orain urdina da, postua lortuko luke. Astillero 20-26, 8. Eta horren atzetik Tiran. Tiran, demoraldiari agur eta tristurarekin. Kontuak oso ez du izango dira, Bai, eta pegi zari naiz. 20-29 Tiran. 20 palada. Bueno, orain esan dezakeguna da, San Pedro barruan dala. Eta San Pedro matematikoko barruan da, posik ikusten ditugu San Pedroko ordezkariak, hemen dator Ondarroa. Jarrai dezagun hau, hemen dago gakoa. Santurtziko 20-09, oraintxe 20-00 Ondarroak. Argi olatuan datorreta. Bai, ez dakit pa, esango nuke ez. Esango nuke ez. Gutxigati badala, Ez, Santurtzi bai, Ondarroa ez. Hori da. Santurtzi bai, Ondarroak 20-11. 20-11. Santurtzi bai, 8. Ondarrutarrak. Beraz, Euskolabel Ligako sailkapena hartu eta 8. Ondarrut galdu egin du txartela eta zeinek hartu du txartela? 9. San Pedrok, 9. Eta guazen ba San Pedrotarren posarekin. Zara aurrera. Ba hemen dauka Doiarbide jauna posik zoriona. Eskerrik asko. Beno, zenbat prestatu duzuen gaurko eguna, konta idazu? Asko, demo eskuan eukli hemen eta buruan demo eskuan euki dugu. Zauzko estropa eskiosti beste gizganakan buruen gaur sartzeko eta sartu geha. Gaur ez izateko azken estropada eta malkotan ikusten zaitut. Da, malkoa beti atatzen da, baina, bueno, posegarria da. Bueno, eta plana, datozen bi gandetarako. Bueno, pues bihar honea etorriko gara entrenatzea segurazki, eta hostiela da bihar, larumatean bai, eta igandian, pues, disfrutatzea. Zenbatetan etorri zarete honea entrenatzea? Pues, Galiztik etorrita unero. Egunero estropadaren moa behar bezala aztertzeko, ez da? Bueno, ez da, asko aztertatu beharri, baina beti izaten da zoze ikusi beharra, eta korrientia lola dauden, marea lola dauden, baina egun batetik ez da asko kanbiatzen da, baina bueno. Gozatu! Eskerrik asko! Zoriona! Eskerrik asko! San Pedrotarren posa, eta Santurtziarena ere ez da ez txantxetakoa izango, eta Ondarrutarrena txamponaren beste aurpegia tristura. Zailkapen hause da, 19:56 eta 16, Bermeo Urdaibaik, bueltako luzean egan egin eta gero. Hori jok, 19:57, Brankaz izugarrizko motorra dutela erakutsi dute gaur Salsamendiren gizonek. 3. Zierbena, erregular, 4 segundura, 20-00, Hondarribia 4. 20-02, Zeira, 5. Kabo, 20-04, San Pedro, harrigarri ondo, 9, eta hemen dator datua. Garailearen gandik, ia 13 segundura Santurtzi eta 7. Eta garailearen gandik,
15 segundura Ondarroa eta 8. Ze datu penagarria, Garailearen gandik 15 segundura eta ezin txartela lortu. Aurrera Sara.